Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, Desbideratze Amerikarra, 2 novela transatlantiko izeneko solasaldia izango da, Laura Fernandezen eta Edurne Portelaren artean, Aloma Rodriguezek lagunduta. Edurne Portelak Estatu Batuetako hainbat unibertsitateri lotuta egin du ibilbide akademikoa, eta ohiko kolaboratzailea da prentsa idatzian eta irratian. Laura Fernandezek batera uztartzen ditu idatzizko edabideetan egin duen ibilbide luzea eta eleberrigile lana. Aloma Rodriguez idazleak lagunduta, solasean arituko dira Atlantikoaren 2 ertzak alderatzeko, 2 aukerekin, ametsekin eta hondamendiekin, minatutako lurra norabide kontrajarrietan zapaltzen duten istorioekin. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación titulada Un desvío americano, 2 novelas transatlánticas, entre Laura Fernández y Edurne Portela, con Aloma Rodríguez. Edurne Portela ha desarrollado su carrera académica vinculada a varias universidades de Estados Unidos y es colaboradora habitual en prensa escrita y radio. La periodista y crítica literaria y musical Laura Fernández compagina una larga trayectoria en medios escritos con su labor de novelista. Acompañadas de la escritora Aloma Rodríguez, establecerán un diálogo para confrontar las 2 orillas del Atlántico, con historias que pisan el terreno minado de ambas posibilidades, con sus sueños y sus catástrofes en direcciones opuestas. ¿Qué tal? Buenas tardes. Arratsaldeon, eskerrik asko guztioi etortzeagatik, plazer bada niretzat eta ore bat hemen egotea elkarrizketa honetan, hainbeste miresten ditudan 2 idazlerekin eta gainera 2 novelarekin zeinekin asko disfrutatu dudan. Seguruenik hemen zaudeten asko irakurriak izango dituzue eta besteoi gogo handia sartuko zaizue irakurtzeko. Erabateko plazerra beraz. Laura Fernández dago hemen, Potter Anderea ez da zehazki Santa Claus liburuarekin, la señora Potter no es exactamente Santa Claus, saripila bat irabazi ditu, oso harro zoriontsu dator hemen, arrazoiakin, El ojo crítico, Finestres, hainbat sari irabazi dituelako, eta gainera oso pozgarria da berak adinak disfrutatzen direnean sariak. Eta da novela, bueno, kemen handia eragiten duelako, Laura Fernandezen 6. eleberria da, eta esaten du betiko Kimberly Clark Winchus herrian zeinetan iradokitzen den Louise Catchley Feldman, herri horretan inspiratu baitzen, umentzat idatzi zuen eleberri bakarra idazteko, eta novela horrek izenburua du La señora Potter no es exactamente Santa Claus. Bueno, pertsonaia asko daude, ez dakit hitz egingo dugun guztiari buruz, gauza asko gertatzen dira, eleberria azten dijoa, baina badago xetasun importante bat, Edurneren novelarekin lotzeko balio didana. Eta da, Louise Catchley Feldman idazle honek novela hau, Kimberly Clarken idatzi zuen, eta etengabe egiten du elurra. Urrun egoteko formas de estar lejos, lehenengo saiakera izan zen, hau ez da berriena, aurten Los ojos cerrados argitaratu zuelako, baina novela honekin jartzen da mugaz gaindiko elkarrizketa hau Laura Fernandezenarekin batera, zeren Edurneren novelaren kasuan, kontatzen da, bueno, nik esango nuke, harreman toksiko bat dagoela hor, baita ere nolabait, beste harreman toksiko tratu txarrekoen katalogo bat, da, baina Lauraren liburuarekin guztartzen duena da mugaz gaindiko izaera edukitzeaz aparte, batez ere kontu uste dut Edurneren novelako protagonista Estatu Batuetan dago eta badago halako isolamendu bat Estatu Batuetan, unibertsitatean, halako burbuleak dira, zeinetan sartzen doan, eta
horrek errazten du baita ere toxizitate hori, zeren protagonista tipa indartsu bat da, eta isolamendu horrek auskorragoa bihurtzen du, beste testu inguru batean gertatuko ez zitzaiona. Bueno, hau alako sarrera baten da, eta elurraren txisteaz aruntzago, zeren edurnaren eleberrian etengabe elurra dago, ezaki zenbat zentimetroko elurra, eta Lauraren eleberrian ere bai, dana elurra da. Bueno, horretaz aparte, bi nobelek Estatu Batuei begiratzeko begirada desberdina planteatzen dituzte, eta esango nuke baita ere, literaturarekin errazionatzeko zuen bi modu desberdin direla. Lauraren kasuan, zu fikzio erabatekotik hurbiltzen zara, ez dakitenik garbi ez da ere Estatu Batuak ote diren, bueno, halako Estatu Batu berreraiki bat litzateke, literaturarekin, baino baita abestiekin ere, batez ere zure buruan dagoen imaginario batekin, zoragarria da, eta Edurneren kasuan, uste dut, zure novela, bueno, fikzio bat da, estetika errealismoa da, eta bai badago, zuk oso ongi ezagutzen duzun zerbait kontatzeko nahi alegia mundu akademikoa kontatzeko desioa. Oso bitxia da. Zure eleberria da ez idealizazio bat, ze ez da ez ere mundu zoriontsu bat, baina badauka osagai fantasioso hori eta zure aldiz, Edurne bai realitatea da. Bazkal ondoren gainera, bueno, zuk esaten zenuenik 20 urte pasatu ditut guztire Estatu Batuetan, eta zuk Edurne ja 18 urte bertan bizitzen. Bai, hor dago ez, kontrastea. Bueno, azteko, arratsaldeon, eskerrik asko gaur etortzeagatik, Bilbon daukagun eguraldi penagarri honekin, eta gero maskarillak ikusten ditugu, ikusten da asko daudela, eta aretoan nahiko beteta dagoela ikusten da, eskerrik asko. Eta plazer bat da zuekin egotea, eta honi buruz gaur hitz egitea. Egia da gaur, Bazkarian, izketan, zergatik gauden gaur hemen, nola izan ziteken elkarrizketa hau, eta hurbiltzeko kontraste horri buruz hitz egiten genuen. Irakurle espainiarrarentzat ezaguna izan daiteke, Estatu Batuak, bai, baina fikzioak ematen diguten imaginariotik literatura dela, zinea dela, musika dela, eta nire kasuan, ni Estatu Batuetan 18 urte bizi izan nintzen, eta itzuli nintzenean, ez da idatzi nuen lehenengo novela, itzultzean 3. dau, eta hemen denbora bat pasa ondoren idatzi nuen, zeren konturatu bai nintzen, nik 18 urte horietan esperientzia asko bizi izanan nituela, pertsonalki, baina ezagutzen ez nuen mundu batean txertatua egona nintzen, unibertsitarioan ez nuen ezagutzen, joan nintzenean, bizitzeko forma, egoteko modua, berriak ziren, eta nigean 18 urte egona nintzen arren, prozesatu gabe neuzkan, bizi izan dako, hainbat gauza hori da esan nahi nuena. Ez nuen autobiografia bat idatzi nahi, ez ensaio bat, eta fikzioak balio izan zidan hor sartzeko, eta aurre egiten azteko alde batetik nire oroimenari, eta bestetik baita ere sensazioei, azpian zegoen hainbat gauzari eta oraindik asimilatu gabe neukanari. Esperientzia gehien markatutako gauza, esperientzia gehienak eta gutxien asimilatuak biolentziarekin zeukaten zer ikusia. Zer den
oso herri violento batean bizi izatea, baita ustez violento ez den eremu batean ere unibertsitatean, violentzia raziala, migranten kontrako indarkeria, hori maila sozialean, eta gero mailarik intimoenean, eta hori bai autografian erori gabe, bai, zer nolako ondorioak dituen bezalako pertsona batengan, horren beste urte bizi izanak, halako gizarte violento batean, eta alomazuk zenion bezala, isolatu egiten zaituena, eta isolamendua potentziatzen duena, eta segun ze hautapen pertsonal egiten dituzun, isolamendu hori amets gaizto pertsonal bat bilakatu daiteke, eta noski gai hauek aurreko elkarrizketan aipatu dute zerbait, hitz egin dute psikoanaliziaz, gai hauek behar dute prozesamentu bat askotan zerikusia daukana, zaurian sakontzearekin, eta nire hori da nire novela, hori litzateke urte horietara, esperientzia horretara eduki nuen hurbilpena, orain zuri tokatzen zaizu, arratsaldeon oso pozik nago hemen, Edurneren novela oso interesgarria iruditzen zait, nola den novela hispaniar bat Amerikan nere alderantzizkoa da. Nik ere egiten dudana ezakit Amerika den. Konturatzen naiz, ni hogei egun baino gehiago ez naiz egon guztira estatu batuetan gehiago egon izan banintz, ez zitzaidan gustatzen zaidan guztia, zenbat eta errealitatetik urrun nago egon orduan eta hobeto nago, errealitate ez zait bat ere interesatzen, horrekin bizi behar dugu egunero, gure eguneroko bizitzarekin, eta niretzat fikzioa idaztea da beste bizitza asko edukitzeko aukera, eta horregatik daude horren beste pertsonaia nire novelan, nik aukera guztiak nahi ditut, eta aldi berean, eta orduan hori aktoreza bat jartzen dut, paper desberdinekin, ez dauket pertsonaien, ez da zerrenda bat ere, buruz dakizkite denak, zeren denak direla daukatelako nire zati bat, orduan estatu batuen idealizazio hori niri datorkit, umetatik konsumitu dudan guztitik. Nik zinean ikusi nuen leheneko pelikula Roger Rabbitena izan zen, 5 urtekin, eta nik ezin nuen siniztu fikzioko pertsonaiak konejo hori, ume erraldoi hori, puruak erretzen zituena, gero marrazki biziduna korte bat zegoen, eta pertsonaia haiek bizitza bat zeukaten gurea bezalakoa, eta ni iretzat ume bezala aluzinante izan zen, burua erabat aldatu zidan, esan nuen fikzioko pertsonaiek, gainera bizitza beldurgarria daukate, bereek ere liburuak behar dituzte irakurri divertitzeko. Nik idazleak entrevistatzen elkarrezketatzen ditu danean, beti galdetzen die zuen izan da zure Big Bana. Nere Big Bana hori izan zen. Eta irakurtzen nuen guztia, erdian uzten nuen, eta bukaera hobeago bat irudikatzen nuen, eta pelikulak emango dizkidan bukaerak baino gehiago behar ditut. Eta 80ean azitzeak esan nahi du Ipar Ameriketako fikzioa bizi izan nuela, maila guztietan, maila literarioan, nik ere emigranten alaba naizen aldetik, John Fanteren Carmen Laforeten ekin baino zer ikusia hundiagoan neuken baldinik, Los Angeleseko pertsonaia frustratuak erakargarriagoa zen Carmen Laforetena baino, bizitza hori niretzat fikzioa zen, nadarena bai, nere bizitzak zer ikusi handiagoa zeukan iragana ez edukitzearekin eta automitifikazioarekin, ez daukazulako ezeratzean, ezer aurrean ez dago inolako esperantzarik, eta atzean ez dago ezer, inora iristen lagundu zaitzakenek, ez daukazu historiarik eta etorkizunaz ez dakizu ezer. Eta horrek erakartzen hau Ipar Amerikarretik, eta nik konpulsiboki irakurri nituen,
Ipar Ameriketako idazleen nobelak, nire formazio garaian, jenkin adibidez, aita ama izan zelako niretza maila narratiboan desan zidan, hau zen nire bidea. Eta kartoia arrizko tokiak eraikitzea gustatzen zait, eta Stephen Kingen kasuan bezala ez da nirean, alegia, konsumitu ditudan fikzio guztiak, batez ere Ipar Amerikarrak direnak hartu, eta estatu batuen ideia hori horti dator, ez da existitzen, aurten Iowa Cityn egon naiz, Kimberly Clarken antzekoena izan daiteke, zuk esan duzun bezala, pelikulak ikustearen kontrara etxeak banatuta daude, ez dago bilkura tokirik, ez dago enparatzarik, ez da hemen daukagun bizitza, ez dago jende elkartzeko tokirik, jende guzti oso bakarrik dago estatu batuetan, eta erlijioaren garrantzian bizi direnen, hori esaten zidaten Elizako astean behin komunitatea elkartzea, eta elkar ezagutzea, hori harrigarria gertatu zitzaidan, zinea Ipar Amerikarrean serietan ikusten dugunaren kontrakoa da. Ze uste dut beraien deseo bat dela hori. Bere fikzionatu egiten dute baita ere elkartzeko, baina realitatean hori ez da existitzen. Zuk novelan planteatzen duzuna, eszenarioa beraz existitzen da. Existitzen ez dana da harremanen idealizazio hori, edo komunitatearen adizkidetasun hori, gero gauza asko ezkutatzen dituzte baita ere. Zentzu horretan, bai dago errepresentatua falazia amerikarra, alegia zorionaren aukeraren amets hori, zoriona beti hor dago eta saiatzen bazara lortzen duzu, baina azalera horren azpian gauza beldurgarri asko eskutatzen dira. Eta fikzio amerikarrean bai dago horretatik asko, azken batean izu amerikarra dira, etxeetako soto beldurgarri hoien on eskutatzen diren monstruo guztiak. Bazegoen serie bat, Laura ezaki gogoratzen zaren, ez dut izenburua gogoran, baina telebista baten aurrean bizitza guztia pasatua zen, eta zerbait gertatzen zitzaion gogoratzen zituen ikusitako serie guztiak, ni pertsona hori naiz, eta orduan esaten zuen, bai, hori da, baina literaturarekin. Alegia buru bat, ahotsez betea, eta gainera asko gustatzen zait, hizkuntzarekin egiten duzuna, askotan azaltzen duzu gainera, ikasi duzula idazten itzulpenekin, eta badirudi horri zure aurka etorriko litzatekela, idazleak idatzi nahi du, entzuten den gaztelerarekin, eta barrez, zuk hartu eta esaten duzu, ez, nik honi buelta emango diot, eta nik ikasi itzulpenak irakurriz, Stephen King, Foster Wallacen itzulpenak irakurri dudanen gaztelera, da gaztelera, zure kasuan da gaztelera asmatu bat, orain oso soinu espainiarra eduki dezaten saiatzen ari dira argitaratzaileak, baina lehenago esaldi horiek errespetatzen ziren, ez zirenak oso hori asko nabari dira zure nobeletan, honetan asko, eta da apropos egindako zerbait. Zuk ez duzu hori egiten, baina badago hizkuntzarekin baitere gauza bitxi bat zurean. Eta nahi nituzke komentatu gauza horiek. Zure novelan zera gertatzen da. Badagoan espainiar bat, ingeles txar bat hitz egiten duena, baina gero literaturaren gauza politetako bat, eta literatura beti fedekintza bat, eta irakurrea sartuko da honetan, novela guztia gazteleraz idatzita dago, baina badira esaldiak ingelesez. Hau da ni proposatzen dizudan partea, eta onartzazu, eta oso unkigarria da gertatzen denean. Zure eleberria elean hitza da, baina beti dago gazteleraz. Orduan joku hori,
ez dago markatua, baina hor dago gaztelerazkoa delako, baina handago, batzurekin ingelesez hitz egiten du, nobilloa ingelesa da, baina ikasi du badituelako auzoko mexikar batzuk, edo bere amak bazeukalako denda txiki bat, eta gaztelera zumen mexikarrekin ikasita zegoen auzoan. Orduan, Amerikar oso giri baten da, Espaino gaztelera mexikarra hitz egiten duena auzoan ikasitakoa. Oso elean hitza da, baina ez da ikusten, gustatzen zaite joku hori. Eta gero, konparatuz, zuk hizkuntzarekin egiten duzun lanarekin, zerbait esan nahi duzu honi buruz, interesgarria da. Nobelaren hasierantik planteatu behar nuen, ze protagonista, elebietan bizi da, eta gainera beretzat arazo baten da hori. Estatu Batuetara iristen da, ez dakia batez ere ingelesez, oso azentu markatua dauka, eta horrek arazoak dakarzkio, baina baita ere kontzientzia hartzen du beren identitateaz. Eta, fiziora eraman dut, nik sufritu nuen zerbait, ni Estatu Batuetara joan nintzenean, ingelesez oso gutxi nekien, oso azentu fuertean neukan, badaukat oraindik ere, oso interesgarria izan zen, ni joan nintzenara, Espainiar Euskaldun bezala, hemen batzuk daukagun identitate bitxi honekin, eta ara iritsi eta bapatean hispanoa zara, gainera nire itxura fizikoagatik, mexikarra, gainera nik doktorautza ikasi nuen, mexikar asko zegoen toki batean, eta bako soroetan eta lan egiten zuten, eta bapaten beste pertsona bat zara, bestek ikusten eta tratatzen zaituztenaren arabera eraikitzen zara, eta ingelesarekiko nire harremana oso komplikatua izan zen, inmersioa muturrekoak hartuz egin nuen. Eta dalako dislokazio bat, herrialde horretan egoteko modu bat, bizitza berri bat egiten hasten zara bertan, oso modu desorekatuan zentzu askotan. Eta nik eleberri hau idazterakoan gauza asko gogoratu nituen, eta gauza asko sentitu nituen berriro, eta hizkuntzaren aukera, nola itzuli hau guztia, oso garrantzitsua zen niretzat. Eta pentsatzen egon nintzen ingelesa sartu, zenbait ezamolde sartu, baina gero esan nuen, ez. Zeren hori egiten badut, zuk irakurtzen nauzunean, hizkuntzaren joku horretan oso zentratu egongo zara, eta galduko duzu sensazioa. Nik irakutsi nahi ditudan, transmititu nahi ditudan sensazio horiek guztiak, eta bakarrik horiek adierazi daitezke, desoreka, bakardade, isolamendu sensazio hori adieraziz, baina hori ez da egiten bi hizkuntzarekin jolasean baizik hobekien ezagutzen duzun hizkuntzan idazten. Behin galdetu zidaten, ingelesez idatzi halko zenuen, eleberri horian egon izan bazin, eta esan nuen zinezkoa. Ingelesez liburu akademiko bat idatzi dezaket, baino ez eleberri hau. Zez bainitzen gai izango sensazio horiek komunikatzeko, eta zer ikusi handia daukatenak, bakardadearekin, auskortasunarekin, eta bar. Nere kasuan, berriro, eziketa sentimentalarekin, eta itzulpenak irakurri zazi izanarekin dauka. Novelan ez dago ezer, ez da hizkuntzatan idatzi den ere, que demonios pan comido, bezalako ezamoldeak erabiltzen dira, pertsonaiek beren bizitza daukate, zeren nik eleberri horiek irakurtzen nituenean, novela bukaera daukan guztiaren kontrarrebelatzen da. Novelak ez du nahi, ezerke bukaera edukitzea, ez da kopeta zimurtzen direnean ere. Frunzio zeinu irakurtzen nuenean, elkarrezketa bukatu zen, eta esaten hon, eta zer,
Eta orain, kopeta zimurtu, orain esaten dute, gustora dauden ez, tokatu zaien gorputzan, eskopeta mini bat eduki nahiko luketen, eta batzutan esaten diete, kopeta zimurtzeko ez duten nahi, errebeldeak dira, eta behin, gonbidatu gintuzen itzalde batera, ni ere elebiduna naiz, Kataluniatik nator, eta itzaldi batean galdetu zidaten, Argentinan, nola aukeratu genuen hizkuntza elebidunak izan da, gaztelera idatzi edo katalanez idatzi, nire gurasoak gaztelera hiztunak dira, eta nik uste dut errealitatean ez nuela aukeratu, ez zaidan gustatzen, ez da institutuan irakurtzen nituen gaztelera, nobeletako gaztelera hori. Nik bata edo beste aukeratzerakoan, inork aukeratuko ez zuen aukeratu nuen, alegia gaztelera fiktizio hori, eta orain, itzultzaileen artean, gaztelera hainbeste azitzen ari dira, itzultzaileak oso onak direlako etengabe erremintak ematen dizkidate. Nik ingelesez irakurri dezaket eta gustatzen zait, baina beti nahiago dut itzulpena zeren nire lan erreminta delako ikustea baita ere esamoldeak nola aldatzen diren, esamolde berria baldin badaude pankomidorako adibidez, eta niretzat egiten duen fikzioak ez dauka zentzurik ez bada hizkuntza horrekin, lenguaia hori gabe ez luke zentzurik edukiko, eta hori da itun bat etengabe egiten duguna, irakurle eta ikusle bezala, zeren bikoizketaren lenguaia ere badelako, zinean, inork hitz egiten ez duen hizkuntza hori erabiltzen duelako, que demonios, eta horretako esamoldeak erabiltzen ditugu, itzulpen asko irakurri dugulako, baina normalean ez dira gauzoiek esaten, baina fikzio horren barruan, unibertso horren barruan, ezin dute bestera batera hitz egin, zentzu guztia dauka. Eta lehen gaitik abiatuta, usten dut azten joan dadila, ingelesa azten den bezala. Baita erabiliz ere, badago hitz bat, neologismo bat asmatu nuena, esterlatibo, eta baita ere nazketa baten da. Ingelesarekin gertatzen den bezala lego piezak dirudi, gauzak gehitzen dijo eta gauza berri bat ateratzen zaizu. Eta hori hasi zait hori gertatzen. Hizkuntza bizirik egotea gustatzen zait, eta nik gainera puntuazio zeinuak ere, erreminta baten dira, ez kontatzeko modua izteko, baizek irekitzekoa, dena hauztu eta azpi testua gehitzea, testuari berari, eta baita testura ere gehitzekoa, altzatu egiten da, testua mozorrotu egiten da, badira gioiak zabaltzen direnak, oso jostaria da, oso ludikoa da, eta, nik liburuak erabiltzen ditut, altxorbila dabiltzan beleak bezala, batzutan pertsonaia baten izena da, beste batzutan baliabide narratibo bat, eta beldurra ematen dit batzuetan, zenbat eta gehiago hasi gehiago irakurtzen dut, eta zen super barrokoa izango da. 2000 orrialde edukiko ditu, zure novelak, hasi dudanak badaukat errekurso berri bat, orain arte ikusi gabe nengoena, baina atera zaitezak nola eramango dudan historian, da rekurso berri bat asko gustatzen zait, da historia eraikitzen den bitartean, historia bat eraikitzen, oso gauza bitxia. Pentsatu nuen, nola hasiko dut novela horrela hasi nuen, eta baita niretzat idaztea oso ludikoa da, asko gustatzen zait, lenguaia, fikzioen barruan fikzioak sortzea, eta dena muñeka rusiar bat sortzea hor, etengabe azten dena, eta ni divertitzen ez banaiz ez dut idatzi nahi, eta hori ja egin badut, joan behar dut beste norabide batean, gauzak beste era batera gerta daitezen saiatu behar dut, eta hori da zaiena. Beti, hori egin ondoren, beste forma bat bilatzea, zeren historiak bat dauzkat, baina forma niretzat oso garrantzitsua da.
zuen liburuak oso desberdinak diren arren, novela omniboroak dira, zurea oso omniboroa da, dena dago hor, irakurtzen ari nintzenean, esaten nuen, zuri burua ireki izan banizu bezala eta bertetik paseoan izan baniz bezala zen, gainera hor ikusten nizkizun, idazlez betetako eleberri bada, idazle asko baitaude herrian eta denak bera dira, eta zure novelaren alderdi omniboroa da, esan duzunean, tabako soroak, esan duzu gizon hori elkarrizketatzera zoazena eta galdetzen diote bere semea hilda, eta tratu txar desberdinen katalogoa dago, bakardadea dago, bi novela handi nahikoak dira, zentzu desberdinetan. Bai, mundu, Amerikarra esatea baita ere, nik ezagutu nuen mundu hori, kampus universitarioarekin zerikusia daukana, baina baita ere, ni bizi izan nintzen bi gune ere jasotzen dira, eta novela, esena kateaketa bat bezala da, eta ez naukan osotasun baterako ambiziorik, baina bai bizitatu nahi nituen hainbat gauza harritu nindutenak eta kontatu nintzakenak bakarrik fikzioaren bidez. Egia da, batez ere harreman toxiko edo tratu txar harreman horrekin dauka zerikusia nagusiki, baina bikotearen intimitatera ez nuen mugatu nahi, eta horregon daikan daiteken violentziara bakarrik, baizik egunerokotasunean gertatzen zaigun violentzia nola dagoen erlazionatua violentzia sozialarekin. Eta gertatzen zaiguna ez dela zerbait isolatua baizik, parte direla sistema batenak, non violentzia etengabe erabiltzen den emigranten kontra, emakumeen kontra, eremu desberdinetan, indarkeria sexuala, kampus unibertsitarioetan, arazo izugarria izan da, orain mituri esker aldatzen ari da era, izugarria izan zelako unibertsitateetan, baina baita emakumeen gorputzaren kontrako violentzia, abortuak egiten dituzten klinikak, eta bizitzaren aldeko mugimenduek abortatzera joazten emakumeen kontra egiten duen violentzia. Kezkatu ninduten arazo horiek, horien parte izan nintzen, eta iruditzen zitzaidan horrekin erlazionatua zegoela, alegia intimitatean gertatzen denarekin, bikote honen intimitatean gertatzen denarekin. Ez nuen zerbait intimista idatzi nahi nuen izan zedila, nire ustez, gizarte horren parte den intimitate hori. Nik 18 urte bizi izan nituena, baina ez naiz Estatu Batuetan aditua. Handik itzuli naiz hainbat gauza ulertu gabe, itzuli nintzen, justu Trump aukeratua izatera zijoanean, nik esaten nuen, zinezko hori ezin da gertatu. Nik hemen aurkezten dudana oso ikuspegi pertsonala da, nire subjektibitateak baldintzatua. Bai, omniboroa dena esperientza desberdinak jaso nahi ditu dalako hain, baina labur gelditu naizela uste dut. Lehenago esan dugun bezala, ni ez naiz kapaz esateko hobeto ulertzen ditu dela. Nire 18 urteak han, ez? Bai, zuk esan duzuna da, omniboroa da, nire burmuinen sartzean, nire bizitako garai desberdinetan, eta egun bakoitzean, ni saiatzen nintzen egunean orrialde bat idazten, saiatzen nintzen
gauza asko gertatzen, iaia novela oso bat egiten orrialde bakoitzean, eta beti sartzen nuen zerbait, beti keinuka ibiltzen naiz, gustatzen zaizkidan gauzak, ikusitu den gauzak egun horretan, adibidez, Kimberly Clark Weymouth, bai, La broma infinitan agertzen da, Kimberly Clark Way produktuen urteaz, higieneko gauzak dira, komunean topatzen diren gauzak, eta gizuenez, topatu nuen, urria hartan apuntatu nuen gainera eguna eta guzti, joan nintzen Sitgeseko jaialdira, baino guztietan Kimberly Clark daukate, eta sartu nuen orduan hori, eta oso ondo tortzen zitzaidan, emakume baten izena, gizon baten izena, eta gero Wentworth edo. Bueno, baina, adibidez, bukaeran agertzen da pertsonaia bat, asko gustatzen zaidana, Becky Ann Benson, terrore zentzugabeko historia kontatzen dituena, eta gero senarra da umore handiko zati bat. Bueno, La Diligentziako kapitulua egin nuen, asko divertitu nintzen, bukaeran agertzen da pertsonaia bat, emakumea oso nekatuta dago, eta bueno, jantziko dut, eta geroztik penatxo deitzen dio, bai? Nahi duen bezalako izena ematen dio jendeari. Eta Dickinsonen zera bat, serieko kapitulu bat ikusi nuen, non hori gertatzen zen, eta horregatik sartu nuen. Gogolen arima hilak irakurri nuen garai hartan, eta momentu fantasmagoriko bat dago bukaeran, non agentea gogoratzen duen txikia zenean eta jolasten zuenean, txitsiko bihurtzen da, hain zuzen ere, arima hiletako pertsonaiaren izena duena. Beraz, etengabeko fikzioak sartzen ditu, fikzioaren barruan, eta bueno, idazketa prozesuarekin du zer ikusia. Egunero idazten duzu, egunero gertatzen zaizkizu makina bat gauza, irakurtzen dituzu gauzak, kalean edo etxean. Hori dela eta, bueno, nahi izaten dut, gertatu zaidan guztia sartzea horri aldean, nire obsesio bat da. Eta nire pertsonaia ia gehienak, Don Gailey, adibidez, La broma infinitan agertzen da, edo Nathaniel West, idazle bat belaunaldi galdua eta postmodernoa batzen dituena, patinetan bakarrik ibiltzen da, mundu guztiak izan nahiko luke bera bezalakoa, orden keinu asko egiten diet nire inguru guztiari, bai? Eta Potter Andrea kantu batetik datori izena, ez? Mundu guztiak uste du Harry Potter dela, baina ez dut irakurri, Harry Potter. Filmeren bat ikusi bai, baina irakurri ez. Eta Stephen Kingi buruz, bueno, La tienda bezalakoa da, liburua, Potter Andrea ere bada, denda irekitzen duena, zuk gaiztak ere bateketaren truke zerbait ematen dizu, ez da Lenan Gaun ere, baina Polly Chalmers ere pertsonaia garrantzitsua dena, badagoelako misterio bat novela guztian zehar, Lenan Gaun dendan sartzen den lehendabiziko heldua da, eta Castle Rockeko eszentrikoa da, bai, dena bete-beterik dago, bai, onalako gauzekin bete-bete egin da. Oda, begiratu zabaria zer harrapatzen duzun, bai? Bai, irakurle eta kritikak entorretan ditutak eukitzeko, bai? Bueno, zuen elaberriek ere badute zerbait oso garrantzitsua da, eta da lana, bai? Atzo Laura esaten genuen elaberriko gaietako bat, Klimberg
Kimberly Clark Weymothi gertatzen zaionaz gainera badagoela alako harraman bat lanaren eta familiaren artean. Edurne, zure protagonistak ez du seme alabarik edukin nahi, lanean oso sartuta dago, eta asko jorratzen duzu hori, ez? Lana, biziaren zutabe bat dela berarentzat, estatu batetara doa lanera zuzen ere. Bai, Formas de estar lejos liburuan, Alizearentzat lana babestoki bat da. Bera ondo sentitzen den espazio bakarra da, gauzak kontrolatzen dituela sentitzen duen espazio bakarra. Eta horrek kontraste egiten du bere bikotekidearekin hain zuzen ere, bereien artean dagoen arazoetako bat da, ez? Bera lanean babesten da, neska lanean babesten da, gizonaren gandik, mutilaren gandik ies egiteko modu bat delako, eta mutilak gero eta jeloskorrago dago, neskaren lanarekin, eta hor dago bestalde seme alaben kontua, bai? Neskak ez du inoiz seme alaberek eduki nahi izan, ez du horretan amore ematen gizonaren nahien aurrean, eta ezaugarri hongatik, ez da emakume normal bat, lana jartzen duelako guztiaren ginetik, seme alabarik ez duelako nahi, eta beraz ez da moldatzen normaltzat hartzen den emakumearen irudira, bai? Beraz, berarentzat lan intelektuala denez gero, bukaererik ez duen lana da. Beraz, mugarik gabe egon daiteke lanean. Eta, gizona alperragoa da, beti saskibaloia ikusten, ez? Bai, neska oso langilea da, bere babesa delako, baina baita gustatzen zaiolako ere. Eta gizona aldiz, oso tipo alperra da, ez? Bai, alferra da, eta jakiminik ez duen persona da, ez dauka ikasteko inolako asmorik edo gorik ez du bere emakumearen gandik ikasten. Eta, berak maite duen bizi moduan eskarentzatik ikaragarria da. Bai, baina lata guztiz ere lan hobea lortzen du. Holakoxea da estatu batuak, bai? Gutxien egitearekin ondo kobratzen duen tipo bat da, eta nahi duen autoa eduki dezake, nahi duen etxea, eta horraino iristen da, bere, asmoa, bai, bizi asmoa ere. Emakumeak aldiz gauzak guztiz bestera batera ikusten ditu, gustatzen zaio egiten duena, eta ondo sentitzen den momentu bakarretakoa da lana. Nire kasuen lana baino gehiago individualitatea da, hau da, pertsonaia guztiek osorik, osoak izan nahi dute. Beraien lanetik pasioa atera dute, bai? Adibidez, idazlek, txikitandik denek idazten zuten, edo rail abandonatzen duen ama, joaten denean bere individualitatea berreskuratu nahi du. Espazio bat zeinetan dena posibilitatea baitzen, posibilitatez beteriko espazio bat. Ginena baino lehenahoko limbo horretara itzuli nahi du. Norbait izateko goa besterik ez daukazun puntu horretara itzuli. Eta
aita seme eta ama alabaz beteriko novela da, eta bueno, nola markatzen zaituen olako paper bat izateak, aita bat adibidez oso txiki sentitzen da, eta horregatik sotoan egiten ari da hiri baten maketa, urpean gainera, eta badaude beste Madeline adibidez, ama baztertzen da, semea azitzeko, baina ezin da hazi, hain zuzen ere, ama baztertu zelako, eta Pinotxoren kontrako irudia ematen du, Pinotxo bezalakoa bihurtu nahi du egurrezkoa, amarekin egon alizateko, pintzel bihurtuta, eta edo semeak sentitzen du zerbait zor diola bere sortzaileari, eta ez da bakarrik ez egiten maila fisikoa, baizik eta obrari buruz ere bai, Potterrek ere idatzi zuen aurrentzako liburu bat, eta berak gorroto zuen, eta novela bera ere alaba abandonatu moduko bat da, harriko inork ez du liburua irakurri, ez dute maite, eta idazle emakumeak ere ez du itzuli nahi leku horretara. Bakarrik itzultzen da, pentsatzen duelako kenduko diotela, eta orduan bakeak egiten ditu, edo behar da ez, hau da horren ama izateko ideiarekin. Azken batean zerbait sortzen duzunean guztiz kontrola ezina da, ez dakizu zer gertatuko den, bera sorkuntza basatia da, eta ez duzu gainera ez zer espero behar, ez novela batetik eta ez seme alaba baten gandik. Egin duzuna egin duzu, munduan dago, errespetatu behar duzu, maitatu, lagundu, eta kito. Niretzat oso psikanalizi interesgarria izan da. Ama bezala ele ulertzeko non nagoen eta alaba izan aldetik zer espero izan dudan betiren nire gurasoen gandik, edo zer espero dezaketen nire seme alabaek nire gandik, eta pertsonaiak elkartzen direnean, sentitzen dira, ni sentitzen naizen bezala, ama bezala, edo alaba bezala, eta bakoitzak egiten du, egin dezakena, inork ez dauka zeren errua. Hobe da, ezer espero ez izatea. Baina, lata guztiz ere, espektatibak aipatzen dira etengabe zuen bi nobeletan, bai zurean eta bai Edurnerenean ere. Sortutako espektatibak eta gero ama daude bi nobeletan, alde guztietan, baina nik pentsatzen, ia ez da bakar bat ere salbatzen, pixka bat kontsolagarria ere bada, egiten duzula, beti oker egongo zara eta egin zazu nahi duzuna. Bai, nire kasuan bi ama daude, mutilarena eta neskarena, baina gero Silvia dago, seme alabak ditu, bai, badaude, bi ama totem ez, eta gizonarena ikaragarria da, espektatibak aipatuta, Aliziak bete behar ditu mundu guztiaren espektatibak edo itxaropenak, eta gizonak matxismoan ez zitzeko modu horretan ikusten da senarraren amak nola bultzatzen duena, bere semearen matxismoa. Beraz, oso ankerra da eta ama gaiztoa. Neskaren amarekin badaude konplizitate batzuk, alaba babestu nahi du, baina alabak ere ama babestu nahi du, ez duelako nahi amak jakiterik zegaizkiari den pasatzen, eta behar da horregatik urruntzen du momenturen batean, baina nik nahi nuen figura positibo bat izatea, bai? Nire kasuan batzuk oso gaiztoak dira, Ismaelen ama, Karreguaiten ama bezalakoa da, bi aurpegiko
pertsonaia beldurgarri bat, edo Madeline, edo Katzek ere badu aita idazle edo artista bat, eta Bill ikusten duenen, esaten du, ez dakizu zeretik libratu zaren, ez? Nire aita aur txiki bat bezalakoa da, nik zaindu behar dudana, nire nobeletan denak dira ume zaharrak, aldako rol bat dutenak, bizitzak hartar eraman ditolako, baina ez dakite nola jokatu, ez aita bezala, ez seme bezala. Seme alabak beti daude zain bezala, pertsonaia guztiak aitortuak izan nahi dute, aitortza bilatzen dute, nahi dituzten aitortzak lortu nahi dituzte, eta pertsonaia guztiek hori bilatzen dute. Eta batzutan gurasoak oztopo izaten dira, eta Madeline, apartatzen baldin bada ere, behar bada bera da honestoena, semeari bakarrik bere obra utzi nahi dio, ez bere frustrazioak, eta ez artista batekin bizi behar izateak dakarren guztia. Eta gogoeta egiten da, zenban bat urrundu behar den, bakoitzak bere bidea aurkitzeko, eta gero gurasoak ere, beraien gurasoen biktima ere badira, bizitza da azken batean guztian atzean dagoena, bai. Garenak gara, norbaiten seme-alabak garelako, eta baita norbaiten aita edo amak garelako. Bai, momentuan noizbait konturatzen zara, ez nolako aita edo amazaren, baizik eta nolako seme edo alaba izan zaren ere. Hori adina da. Bukatu behar dugu, eta ez dakit galderaren bat egiteko gorik baduen norbait publikotik, edo loreren bat botan, gure idazle hauei. Bai, zer baino lehenago eskerrik asko guztiei, egin dizkiguten hitzengatik. Nik Laurari galdetu nahi nion gauza bat, Edurneren liburua ez baitut irakurri. Laurarena irakurtzen ari naiz, eta esan nahi diot, eszenarioa Minnesota dela, Fargo seriekoa. Bai, bigarren saioa edo denboraldikoa, bai. Nik behar dut eszenario bat, fantasiarekin blokeatzen naizelako. Eta esan nahi nizun, ataskatu egin naizela. Ataskatu naiz, zuk dizu forma oso garrantzitsua dela, keinuak, eta erabiltzen den tipografia ere bai. Orduan, parentesiak, izki larriak, letra larriak eta letra etzanak eta ez diet esan airik aurkitzen eta segulako zailtasunak aurkitu ditut hor. Edo hiru sustantibo dauzkaten izenak, pertsonaiak bikainak iruditzen zaizkit, oso originalak, ume handiak, zuk esaten duzun bezala. Baina, behar bada, keinua behar bada beharrezkoa da, idazleen harentzat, behar bada kritikarientzat ere bai. Baina, niri gustatuko zitzaidan, niretzat gehiago idatzi izana. Hori oso ondo dago, oso ondo ulertzen dut eta empatizatu egiten dut zurekin, erabat, arazoa da, nik ere asko irakurri dudala, zuk bezala seguraski, nik ere bai,
eta ni asko divertitzen naiz ikasten dudanean, eta novela guztiekin zerbait berri bilatu nahi dut, eta gero eta gauza komplexuagoak bilatu nahi ditut formaldetik. Nire autore favorituak, autore postmoderno iparamarrekarrak dira, nik baino gauza arraroagoak egiten dituztenak. Hori Stephen Kingekin nahaztuta, orduan, hori da nire interesatzen zaidana. Niri gustatzen zait hizkerak ere protagonismoa izatea liburuan, eta gauzako horrela izatea, pixka bat agobiantea irakurrarentzat, eta irekia, baina, bueno, ulertzen dut nahiko barrokoa izan daitekela, kijoteskoan neurri batean, behar bada ugaritasun handiegia erekin, gaur egun denbora gutxi daukagu, hori guztia ulertzeko, eta harrigarria gertatzen zait, benetan ikustea holako liburu zail bat, ze liburu zaila da irakurtzeko, oso arrakastatsua izatea, eta, en fin, pozgarria da, ze pentsatzen da, irakurleak denetarik irakurri dezakela, agobiatuta sentitu daiteke, baina, ez dakit, lortzen baduzu libura bukatzea, bukatzen duzunean, behar bada, pentsatuko duzu ez duzula bakarrik liburuaren abentura bizi izan, baizik eta erronka intelektual bat ere bai, onerako edo txarrerako. Eta behar bada, hortik aurrera beste autore batzuk gomendatu ahalko izkizut, eta ikusiko duzu, Laura baino oraindik zailagoak. Bai, galdera bat bientzat. Jakin nahi nuke, itzulpenari buruz hitz egiten ari den leku honetan, nola ikusten diren zuen lanak Estatu Batuetan, beti ere, ni Porto Rikokoa naiz, eta ni orain Erasmus egiten ari naiz hemen Europan, eta ikusten dut lanari buruz asko hitz egiten dela, zuek nola itzuli dezakezue Europan jaso duzuen mentalitatea, langilea izatearen inguruan eta galdera ez dut oso ondo ulertu, Bueno, ni saiatuko naiz erantzuten. Bera, nire liburuan dirua ez da agertzen, minon jendeak lan egiten du, bai. Baina, bueno, fikzioa denez, beraien pasioarekin lotutako lanak dauzkate. Baina, bai agertzen da kazetaritzaren mundua eta prekarietatea agertzen da modu divertigarri, baina baita basati batean ere, kazetaritzan badago pertsonaia bat, egunkari guzti egiten duena, redaktorea, bakarra, zuzendaria, rektare burua, zuzentzailea, makinatzailea, montatzailea, dena berak egiten du. Eta redakzio bat edukitzeko ametsa besterik ez du, eta baina, bueno, lehenago golf pilota bat hartzen du, eta nik lana aurretik pentsen duan zera bakarra, beste guztia aspirazio pasionalak direlako, kazetaritza nirea delako, bai dirua ez da agertzen, baina bai ideia hori, bizitzarik gabeko pertsona dela. Pertsonaia hori bakarrik bizi da lanerako. Bueno, nik
bai lantzen dut klase indarkeraren arazoa, Estatu Batuetan, zu Puerto Ricotarra zaren ezkero, ondo ezagutuko duzu, eta indarkeria ekonomikoak nola eragiten dien sektore batzuei, bataz ere migratzaileei, edo bizi baldintza oso txarrak bizi direnei. Orduan nire esperientzia privilegiatu batena izan zen. Ni beka batekin joan nintzen, ikasle bisatua lortu nuen, bai lan egin nuen ilegalki, hori esan beharra daukat, ez nuelako, ez zitzaidalako iristen, baina oso privilegiatuan nintzen, eta ikasle bisatik langile bisara pasatu nintzen, eta ondo ordaindutako lan batera, eta green card batera. Beraz, nik unibertsitateko prekaritateari buruz hitz egin dezaket, baina ezin da konparatu Espainian orain dagoenarekin. Edo nik migratzaileekin dudan edo izan nuen kontaktuari buruz, batez ere oso egoera txarra zeukaten migrantekin. Eta, bueno, ikusi besterik ez dago gaur egun ere Espainian, Almeria batean nolako baldintzetan lan egiten duten Afrikako migratzaile askok. Gauza asko daude itzultzeko inolako arazorik ez dutenak planteatzen, adibidez, pobrezia, indarkeria ekonomikoa, eta gauza horiek irakurtzen dituenak berela pentsatu dezake nola tratatzen ditugun hemen migratzaileak ere bai. Nik uste dut esperientzia horiek ulergarriak direla, eta itzulgarriak ere bai. Badakigulako gure inguruan ere gertatzen direla oso antzekoak. Iruditu zait berak esaten zuela, Estatu Batuetan lehendabizi galdetzen dizutela zertaz ari zara, zein da zure lana, eta horrek markatzen duela zure nortasuna, eta Europan oraindik zure nortasuna ez dela hori bakarrik, zure lanak ez zaituela inbeste definitzen. Berba da, horrela da, nire pertsonaiak pixkat egiten dutenaren arabera definitzen dira. Estatu Batuetan nik esperientzia hori eduki nuen nire kasuan, zuri seguraski gauza erbera gertatuko zitzaizun lehendabizi. Zea zentu interesgarria, nongoa zara? Eta bigarrena zer egiten duzu? Eta esaten duzunean unibertsitateko irakasle, esatiz da, really? Ez dakit beste galderarik dagoen, bestela bukatu behar dugu, oso plazer handia izan da, hemen zuekin egotea. Espero dut, publikoak ere oso ondo pasatuko zuela, eta besterik ez bada, Edurne eta Laura hor kanpoan egongo dira, beren liburuak sinatzen. Beraz, aprobetxatu zaitezte. Eskerrik asko, gero arte. Gracias.